Izei batean eskegita lurretik 20 metrora eta parekorik ez duen xarmarekin. Zeanuriko zuaitzetan eraikiko dituzten 20 etxoletako lehenengoa da hau. 30 metro karratu ditu eta Europako etxolarik altuena da. Ez da kasualitatea inguru hau aukeratu izana, 35 hektareako basoa, Gorbeia eta Urkiolaren arteko mugan. Zuaitz hauek orain urte asko landatu zituzten. Diametro handia dute eta 50 metroko altuera. Halako baso gutxi daude estatuan. Gau bakoitzeko egonaldia 150 euro eta 300 euro artean kostatuko da. Ona datozenek abentura berezia biziko dute, argirik eta urik barik, baina erosotasun guztiekin. Geuk igoko diegura berotzeko modua ere izango dute barruan, eta argiztapen modura kandela txikiak erromantizismoa sortzeko. Katalunian ere badute etxolagune bat arrakasta itzelarekin urtebete lehenago egin behar dira erreserbak. Ikuspegi zoragarri honekin batez ere bikoteak erakarri nahi dituzte. Izan ere etxola hauek irtenaldi erromantikoetarako erabiltzen dituzte. Adi batek baino gehiagok eskontzeko eskatu dio bikotekideari 20 metroko altueran. Aquí no se puede decir que no. Costaría. Martxoan zabalduko dituzte lehenengo lau etxolak eta asmoa da 2 urte barru arbola hauetan 20 etxe zintzilik ikustea.